Hanpo txirrindulari taldea ez da desagertuko. Beasaingo igartza dorretxean eta Beasaingo alkatea lekuko dela sinatu dute bi urterako elkarlanerako hitzarmena Euskadi Fundazioak eta Hanpo Goierriko txirrindularitza bultzatu elkarteak. Goierritarrak kinkalarrian ziren, fundaziora laguntza eske joan eta presidenteak berehala eman zuen erantzuna. Mikel Landak baietz lagunduko ziela esan zien. Taldea desagertzeko zorian izatetik, bizira upena ziurtazera pasadela.